Aizu xo, eta zuri, nork ekartzen dizkizu opariak? Olentzerok, San Nikolasek edo errege magoek? Olentzero ez da japoniarra etortzen, baina San Nikolas, San Nikolas asko etortzen dira japoniarra. Ongi, ongi, ongi. Ondo, aizu, azken bola honetan leku askotan ikusi zaitugu. Baina nik ez, eh? Nik ez dut ikusten. Agu bai, ordea. Euskararen nazioarteko eguneko iragarkian. Boso, genki, genki. Zer modoz dena hor? Gaur, edekazka bat egin didate, batak zubetikoa, bata, horretan japonen biziten japonen batek hitz egiten duen euskaraz. Eta zuk zer esan dezu da? Zer esan nio, euskaraz ikasi nuena mundiala delako. Oima jazen aldutuzu, zen bota jende egun daiteken zapalduta munduan zehar euskaraz hitz egiten duena. Eta, probatzen badezu? Ezagutzen alduzu inor munduan dabilena eta euskalduna dena? Gure programaren bigarren saioan ere azaldu zinen. Engaz, eraiki genuen Tokioka euskara etxea. Eta azkenean eusko jarredaritzen baimena lortu genuen. Bai, oke, zer sorpresa, eh? Xo, ja famatu egin zara, eh? Gauz honen gatik edo gauz txarra gatik, eh? Gauz honen gatik, noski gauz honen gatik. Horretzen nago, eh? Aizu, zu Fukuokan jaioa zara? Ba, ezakuten zu non dagoen Fukuoka. Zagit, ezagit, non dago? Japoniago mendebaldean dago. Eta noiz eta nola hasi zinen euskara ikasten? Noiz, ba, orain dara ia hogeita hamar urte ona. Eta zer gaitik? Ezaki, kuriositatea gaitik, eh? Zer gaitik ez da. Eta hogeita hamar urte hauetan, diferentzia handia ikusi duzu euskararen egoeran? Bai, bai. Lehenbizko zegoen nahi torri nintzen den, ba, kareetan ez nuen askotan euskara entzun. Baina gaur egun, lehen baina askoz gehiago kareetan euskara entzun den. Baina gauza bat da, nahiz eta euskara doinioa entzuten dudan garen, ba, jende gehienak mobilez bakarrik euskaraz ditzuten. Kalean bakarrik bai. Eiztu, eta Japonian zenbat euskaldun zarete? Ba, behintzat, amaren bat ibiltzen direla uste dute. Eta baduzu harremanik zuen artean? Bai, noski bai. Bai. Eta zuk, urte berrirako, ze asmo duzu euskara dagokionez? Euskararekiko harremanak mantentuko dituela uste dute, eta espero dut. Eta nola esaten da japonieraz zorionak eta urte berri hon? Akemashite omedetou. Akemashite omedetou. Ahonde esan.